katalanezkoa bazegoen 2017an eta 2020an dator euskarazkoa. Eta bueno, ba, posten gara, baina kontua da katalanezkoa nola sortu zen esplikatu zuen jardunaldi horretan bertan, Ripollek esan zuela, Jaurlaritzarekin ere jarri zirela harremanetan euskarazkoa sortzeko 2017an eta Jaurlaritzak ezezkoa eman ziola proposamen horri. Beste txiste baduka honek, eta da, eliburutegia erabiltzen hartzen zarenean, konturatzen zarela, katalogo horren parte handi bat filminekoa dela, beraz erakunde publikoa dagoeneko ari dira filmini pagatzen zeharka bada ere. Bueno, ustez nahiko absurdoa da, egoera.